Ez da ideiarik erortzen zerutik uso mezulari bat bezala. Beste ideia batzuetatik datoz, beste aho batzuetatik, mailegatutako liburuetatik, doari lapurtutako elkarrizketetatik, amonatik, azokatik, errakuntzatik. Ideia horok du, familia abizenik gabekoa bada ere. Ideiak ez dira alambre esirun lurzatiak. Ez dute jaberik, ibiltarien oinetan bizi dira. Giltzapetu nahi dituenak, zimendu egiten ditu. Moztutako lori bati bezala. Irakurtzea berriro idaztea da. Begirada bakoitzak paisaia aldatzen du. Testu beran, testu asko da. Bizitza askotatik pasatzen bada. Kopiatzea ez da beti obeditzea. Batzutan, desobeditzea da erentzian jasotako tresnekin. Ideia bat hartu eta lekuz mugitzea etxeko iraultza izan daiteke. Aniztasuna ez da jaienetarako apaingarri bat. Munduaren motorra da. Gela batek, denbora gehiegi itxita daramanean, airea sartzen den leihoak dira desberdintasunak. Ezagutzak aske joan behar du. Ibaiak bezala. Umeak plaza batean bezala. Galdera bezala. Oraindik beldurra ezagutzen ez dutenean. Sortzea ere zaintzea da. Ez da nahikoa zerbait berria egitea. Norentzat balio duen galdetu behar da. Nor uzten duen kanpoan. Zer arrasto uzten duen ereiten den luztatian. Ez gara zina bakartia zidatzen. Inork ez du ogia bakarrik asmatu. Inork ez du hizkuntza bakarrik asmatu. Inork ez du etorkizun bizigarririk asmatuko giltzaz itxitako dobre batetik. Ideia horok du eztabaidatua izateko eskubidea. Errespetua ez baita isiltzea. Behar denean iritziz aldatzeko adina entzutean datza. Baimenak eskatu gabe ideiak ibiliko diren mundu bat nahi dugu. Non ikastea den privilegio bat, non partekatzea ez den garera bat, non adimenak mailuze baten antxandiago bat duen trono batena baino. Eta adierazten dugu, ez eren zela guztiz originala, eta hau zortean. Dena originala bani, utxetik hasiko gineke beti. Besteen hitzen alabak laban, galdera zaharren oinarrekoak, metaforen latik zintzoak, besteen erretanen postuna. Gure lana ez da ideiak edukitzea, gure lana etengabeko berrirakurketa baliotsuak, edite hortan jatorrizkoak eta datozenak bizirik mantentzean datza. Eskuz esku pasatzean, ogia partekatzen duenak bezala, sua partekatzen duenak bezala, etorkizuna partekatzen duenak bezala. Erregisiorako gaitasunarekin irakurketa berriak sortzea. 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 Sortzea.